Eta hazikerako tailerra edo, zuk esetu zendun tailerra ja zelangoa izen zan, ze behar zan fundizio beharretarako? Bueno, fundizio beharrien nik esautu naban, nik gazten nintzen, nik esautu naban lehenengo fundizioen labak iketzaz. Dan haitxe zen eskuz, zauen erraztasunik esetako, fundizio asuntuen lurraz itxezan moldik itxezin lurraz, da lehenengo bat, dana itxezan eskuz, osea, paliaz, atxurraz, da mailukiaz, da prensetako gauzak onako maseta eskuaz mobitzeko masetiaz, da onako zerakin, ez? Baina oso neko zuezan da produzioie laburren. Laburren. Tailarrin zautu naban, argixek jutu zenako unako generador eta diesela, argixek jutu zenako. Transmisioie zerena, makinena dana poleakin, uelakin. Da, praktikamente dana itxezan eskuz. Eskuz itxezan. Produzioen lehen esaten modu oso laburren.